para una casa diciendo que ellos eran los que me iban a pasar. Etxe batera eraman ninduten esanez, beraiek mugatik pasako nindutela. Baina drogatzen hasi ziren eta labaina atereaz esan zidaten nire familiari $3.000 eskatuko ziotela eta bestela hilgo nindutela. $3.000 a mi familia si no me iban a matar. Yo lo que hice fue Nik komunian zauden barrak kendu nituen eta handik ihes egin nuen. y por ahí me escapé. Tijuanara milaka pertsona heltzen dira egunero Estatu Batuetara gurutzatzeko dokumenturik gabe eta han lan egiteko asmoarekin. Baina askotan muga pasatzeko ordaintzen dituzten gidariek edo koioteek baitzen dituzte. Tijuanako muga 100 kilometroko harresi luzeekin babesturik dago. Segurtasun neurriak indartsuagoak dira egunetik egunera. Ipar Amerikako polizia eta Tijuanakoa elkarlana egiten dute eta emigratzaileentzat ez da erraza mugitzea. Eraso askoren biktimak dira. ¿Por qué los detuvieron? Bueno, primeramente fue un reporte... Deitu zaigu esanez harrikadaka ari direla Estatu Batuetako poliziaren kontra. A los oficiales de la patrulla fronteriza. Emigrazioaren fenomenoa ikertzen duen Colegio de la Frontera Norte izeneko erakunde baliotsuak ondoko ekuazioa egiten du. Sekuritatea zenbat eta gehiago indartu, orduan eta garestiagoak dira koioteak edo gidariak. Koioteak zenbat eta garestiagoak izan, orduan eta erakargarriagoa izango da negozioa. Emigratzaileak hotel merkeetan izkutatzen dira, behin baino gehiagotan saiatzen dira eta behin baino gehiagotan deportatzen dituzte. Azkenean lortzen ez badute Tijuanan geratzen dira. Tijuanako kaleak, hilketa, baiketa eta narkotrafikatzaileen arteko erasoen eszenatokia dira egunero. Esaten dute 1.500 eta 3.000 pertsonen artean osatzen dutela bertako krimena antolatua. Eta baitare esaten dute hemen Tijuanan lanik eta familiarik gabe geratutako deportatuen 30%ek talde hoietara jo dezaketeela. Eta zoritxarrez neska eta emakume migratzaileentzat ez da zaila prostituzio sareak borrokatzea.